edukiontzi berriek itxura atseginagoa duten, eta haien diseinuak mugikortasun murriztua duten pertsonentzat ere irisgarriak dira, hondakin bakoitza modu errezagoan eta sinpleagoan botatzea erresten duelarik. Gainera, haien konposizioa dela eta kargatzen eta deskargatzen sortzen den zarata txikitzen da oro har. Edukiontzi flota berrituz, auzotarrek ahalik eta hondakin kopuru handiena bidaia bakar batean usteko aukera izatea erraztu nahi dugu. Horrela, kasu gehienetan erabiltzaileen eta edukiontzien arteko tartea laburtuko da, baita edukiontzi bakoitzeko biztanle kopurua ere. Antolamentu berriarekin edukiontzin guneak homogenizatuko dira, hemendik aurrera guztietan gutxienez 4 edukiontzi egongo bait dira. Organikoarena, paperarena, ontziena eta errefusarena. Beste irla batzuetan 5 izango dira, beirarena barne edo 6 olioarena sartuta.